gauak irentsi ninduela, hori probatu beharra dago, eta inor maitatu ez nuenik, hori probatu beharra dago. Eta gauak irentsi ninduela, hori jada probatuta dago, eta inor maitatu ez nuenik, hori beste bati galdetu behar zaio. Behingoz egia esateko, aitortu beharra daukat, damutua bezi naiz. Ei, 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 iritako ondoren, bat pentsatzen jarri da.